Baina, Master 30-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 
antolatutako proba honekin Euskadiko Kopan sartzen den proba, 7. hain zuzen ere. Master, 30ko irabazlearentzat hemen dugu Mikel Epalza, biziketatik altxa eta azkeneko metroa. Mikel Epalza, esku altxa eta 2 metroren barruan biak sartu dira eta hor dituzue, 3 lasterketa bain irabazleak. Garaion batzerrekoa Alex Aramburu Espainiko txapelduna errepidean. Venga, Alex. Doktore asko jarritako podiumean Aroa Gorostita, behon daizula. Mutiletan, 28 mutilen artean nagusia gaurkonetan Unai Morato. Legazia da bera, Ineska boe bezala. Jon Munitxa goiti bera nagusitu den mutila juvenilietan. Oituta dago hau. Epa Urtzelai eta Mikel Epalza. Master 30ko maila horretan, hemen aurpik ezagun bat dugu, txasondarra bera, Jokin Mujika. Urtetan da urtetan, txirrindu bainean dabile mutila. Salto batetik bestera eta gaurkoan Legazpiko belardietan bere maila erakutsi duena. Hemen dugu Damian García, 23 urte azpikoen janda jabe nagusi. Jasotzera, Enrique Bizkai, Daniel Arte Txibitur elkarteko lehendakaria. Eta Damian García, podiumeko koska horrenera. Epa Retolazak emango dio saria altxa bildurri gabe garaiko da kopa hori. Hirugarren tokian saria emateko berriz Enrique Bizkai berri do. Bigarren tokian Jonen ezagun bat, Anaia Inigo Gomez.
Bi anaiak podiumean ez da askotan gertatzen den kontua, baina gaurkoan bai, ondo merezita gainera. Eta eliteko irabazlea baina zaigu falta, merezi duen bezalako harrera egiten diogun Aketxa Peñari. Zorionak, hor dugu, Aketxa Peña, Kepa Urtelai, herriko alkateak, eta Amaia Solanak, Legazpiko kiroletako zinegotzia den Amaia Solanak, eman dio. Eta hor duzu elite mailako podium.